Eta hor euskaltzale guztiak batu ginen, herriko danak elkartzen ginenak oso polita izan zen. Plazer bat izan da, beti loraldia hemen eukitzea Arrigorriagan, Zatamon, eta lapurga eman zuen, lapulgado eman zigun kristoenen hori subidoia. Indarra eman zigun oso berezia. Ukigarria izan zen, ze tratatzen ditu sentimentuak, garden sentimentuak, amarekiko eta oso polita izan zen. Eguna borobila izan zen, ze patxo ikusi genuen, Mikel Laboaren hori kantak entzun genituen. Egiten da guztia, aberastasuna emoten dugu euskera erabilteko gehiago. Flamenkoa eta euskal kulturaren fusio hori ikaragarria izan zara. Oso ikusgarria nire ustez. Gaur amaitu dugu ardo katarekin, oso gustora. Iaz etorri ginen, eta aurten errepikatu dugu eta oso. Bizitza horrelako biziposa egoera horiek bizi behar ditu.